Nola deskribatuko zenuke aurrean duzuna? Aurrean dudana Olatz Beobide da, eta deskribatuko nuke oso pertsona sortzailea, oso pertsona sortzailea, maitagarria, oso langilea, beti laguntzeko prest dagona, eta berarekin ez bakarrik lan egitea, baina berarekin denbora pasatzea beti aberasgarria suertatzen zaidana. Bere urte betetzea ez nerea, eta jaso Nola deskribatuko zenuke aurrean duzuna? Etxera eramateko modukua, badaki berak. Zautzeko aukera izan nuen momentutik jaolako konexio bat sortu zen, eta beak esango baluke guazen, ni berarekin joango nitzake. Gero, entendatuko nitzan dako bazulo batera, eta ilargira edo dan berriz ere proiektu bat egitera, ez? Zergatik, iruditzen zaidalako oso pertsona lehala, bere pentsamendu, bere balore eta bere pasio horrekin, ez? Horrenik oso ondo konektatzen dut. Gero oso alaia da, oso eskuzabala, indarra handikua, izaera handikua, eta gauza guzti horiek niri iruditzen zaizkit erakarri egiten nautela, eta gero hainbeste proiektu egiten ditu, hainbesteko kapazitatea dauka, horrela deskribatuko nuke, emakume zoragarri bat bezala. Aurrean duzuna gizonezkoa balitz, desberdin ikusiko zenukela uste duzu, eta zergatik? Aurrean daukadana Izaskun da. Izaskunekin daukaten lotura guztiak dira, berarekin lan egin detelako, zuzendari bezala, berak eskutitzak zuzendu zune aktoren egola, gero hemen elkarteetako sortzailea dalako, berak egin zuen horreztan da, eta nire joan itzan berarekin, jasotzen dut txartela. Eta ordunik Izaskun ikusten dut, emakumezko gizonezko horren gainetik dagoen pertsona bezala. Nik enuke diferentziarik egingo, badakit normalki egingo dela, baina niretzako generoa da beste gauza gehiago pertsonaren batean, baina pertsona dago lehenengo, eta gero datoz generoak, arrazak, ideologiak eta gauza guzti horiek. Berriro jaioko bazina eta generoa berriro aukeratuko bazenuke, zein aukeratuko zenuke eta zergatik? Emakumea. Emakumea edo beste sorpresaren bat emango lidake bizitzak, ere prest nago zabalik egoteko. Baina ezagutzen dudanagatik eta bizitu dudanagatik emakume izateak, ez dakit, bizitzan are beste bide batzuk eta galdeketa, hausnarketa eta ez dakit, eta altxor batzuk ere aurkitzeko aukera eman dit, ez? Eta uste dut emakume izatea lujo badala, ondo dagoela. Eguntzarena izateko ze zailtasun topatu dituzu zure lan profesionalean? Nire lan profesionalean nik izan nahi nuna eta izan nahi dudana da, batez ere aktorea. Eta aktorea izateko eduki dudan zailtasun handiena da, norbaitek, hasieran pentsatzen genuen behintzat norbaitek kontratatu egin behar zaitula, ez? Eta orduan horrez beti ez dago ez zuretzako lana, ez dago zu casting batean agian zuetza hautatua, eta agian ere, depende eta nork zuzenduta idatzi duen historia hori, emakumezkoen paperak ere gutxiago dira, eta gutxiago entzako dago aukera, ez? Nola lan nahiko gazte sentitu nuna zen, gauzak egin behar zirela, egin ahal izateko. Eta horri igual nire amaren modeloa hona izan zen, nire ama beti lanean ikusi dugu, etxe barruan jakina, baina etxe kanpoan ere bai. Eta orduan alde horretatik eukitzea norbait erronkai aurre egiteko gaitasunarekin referente hona da, ez? Eta berehala erabaki nuen, nik ere beti konpainia bat sortzen zen bakoitzean ni egotea eta batzuetan nik neuk bultzatzea hori, ez? 7-8 konpainietan egon naiz, edo ekoizpen etxeetan.
Eta gero batzuetan bai tokatu zait beste nola iristea, ez? Badibidez, telebistan zuzentzen aritu naiz, baina egia da horre ere, ez? Zuzendari laguntzaile papera edo rola eman zidatenean, nik esan nola, gorago jo nahi dut, abixatu inun, ez? Esan honik, niri gustatzen zait, gauzak lortzen ditudanean urrengo pausoa ematea, urrengoak. Eta agian, jendeak ere zugan sinisteko, eta zuk zeu konfiantza hori edukitzea importantea da, ez? Eta oso importantea da guk sentitzia bai emakume bai gizonezko bai aldut, ez? Kapaza garela eta egin beharriala gauzak, ez? Ez dakit zailtasunak egon dira, baina beti erabaki dut zailtasunen gainetik aurre egitea. Emakume izate hutsagatik zure profesioan izan dituzun arazoei, izan badituzu, nola egin diezu aurre? Bueno, nik uste emakume izateagatik, segun ze lankide edo gizonezko lankidek desberdin tratatzen zaituztela batzutan. Eta niri gertatu zait, eske oso sotila da, ez da bat ere, eta gu ere konturatzeko, guk jabetzeko ere, gu jabetzea ere kosta egiten da, ez? Tratu desberdin hori gertatzen dela, baina gertatzen da. Eta rodajetan eta zoritxarrez rodaje normaletan gizonezkoak dira gehiengoak eta batzutan bai sentitzen zehala badagola tratu txarra baino tratu desberdina eta lan eremu batean edo lan testuinguru batean soberan dauden komentarioak edo gauza horiek gertatu zaizkit, bai. Eta hori, oso modu sotilan gertatu dienez, zaila da egoera horiek kudeatzea. Eta nola egin dioten aurre horri, saiatuz nire errodaiak desberdinak izaten. Eta nire errodaiak bai izaten femeninoagoak, emakumearen presentzia handiagoa izan dezaten, saiatu naiz beti, eta nire produkzioetan 90% gutxienez emakumezkoa da. Orduan, asko nabaritzen da. Hori errodaia batean energia oreka hori asko nabaritzen da. Bai, oso zaila egiten zait galdera horri erantzutea. Zen nik badakit egon diala kasuak eta nire kasuan gertatu izan da, hori komentatuetena, ez pixkat, kasi etzea zu kontuatzen gertatzen ari dela, baino gertatzen da. Eta zuetzea kontuatzen ez dauzkagolako antenak jarrita, ez? Eta kulturalki ere ezi gaituztelako, edo, nire kasuan nire familiaren ez, baina gizarteak orokorrean ontzat hartzen ditu hainbat komentario eta hainbat elkarrizketa emakumearen inguruan ez dianak onargarriak, baina guk baletzat ematen ditugu, ia ez galako konturatzen gertatzen ari dela, ez? Baina nik uste gero eta gehiago emakumeok ere konturatzen ari gala, ez dago okei, seguntze komentario egitea eta bai. Zer aldatuko zenuke zure lanbidean? Gauza gehiegi igual. Aldatuko nuke kultura errespetatuagoa izatea, baina batez ere erakundeetatik. Azken finean nire aitak esandako esaldi bada, eta nik beti gogoratzen dut, ez? Hor dauden politikariak, hor dauden arduradunak gure etxea,
manejatzeko daude, hau da guretzako lanean, guk beraientzako egiten dugu lan, da beraiek guretzat, ez? Hori ez da ekibokatu behar. Eta horren kulturara dedikatzen garenok batzutan dakau sensazioa baimena eskatu behar dugula, ez? Eta iruditzen zait gizarte honetan, eta uste denborak eta urteak eta mendeek erakusten digutela pertsona garatu behar dela, ez da? Pertsonaren kontzientziazio hori eduki behar dugula gizarte bezala, errespetu hori, elkar ezberdinak izan da ere elkarrekin biziko garen nez horre juntu juteko desioa eta oreka hori, eta guzti horretan modu oso eder batean kulturak laguntzen du asko, ez? Eta hori aldatuko nuke batez ere kultura errespetatuagoa izatea, errespetatuagoa esan nahi dut, kasu honetan, bizi garen gizarte honetan, dirua eskatzeko horretan ez dadila izan errukiz egin beharreko gauza bat, baizik eta naturalki, goitik, betik, dagoen oreka batetik sortzen dela interes hori, ez? Hori egon behar dula asetuta, egon behar duten bezala garraioentzako pentsatzen dut baliabideak, abar eta abar eta abar. Eta uste dut hori kulturarekiko errespeto eta behar eta gogo hori asebetuta egongo balitz, nire lanbidea eta nirekin bat egiten duen sektore guzti hori askoz ere sanoagoa izango litzatekeela. Hitz madarikatu bat esatean jo bentxe. Zuretzat zer da emakume artista perfektua? Perfekto hitzaia. Perfekto hitzaia. Ez dakit, dira hitz batzuk hutsak daudenak, ez da? Hain dira borobilak eta hain dirudite osatuak azkenan kontrakoa egiten dutela, ez? Dira zerbait itxo egiten zaituna perfekzio horrek. Niretzako emakume artista bikaina edo nik admiratuko nukeena edo niri horrelako poxia handia emango zidana da, lortzen duena berak kontatu nahi duena, berak transmititu nahi duena egiteko aukerak lortzea, ez da? Berrintze pinturan, literaturan, komikian, danak iruditzen zaizkit artistikoki zoragarriak, ez? Eta ikusten dudanean, emakume honek eta jarraitzen dut, eta ikusten dut, horrentxe nintzen fijatzen ilustratzaile batean, ez? Justo hau baino lehen, eta ikusten dut noa di joan, betidanek egin ditu gauza zoragarriak, eta ari da bere bilatzen aukerak ditu, eta berak sortzen ditu, hori da niretzako emakume artista borobila edo zerbait nik esango nuken hau bai, ez? Nahi duna egiten eta behar duen hori, artista da azkenean, beste historia transmititzeko beharra daukana, zerbait kontatu nahi duena gizartearekiko begirada hori jarri nahi duena horre ere berak munduan, hori egitea lortzen duena. Elkarrizketa honen ostean, nola deskribatuko zenuke zure burua? Nik neuk barrutik antzeko ikusten dut. Baina egia esan, ni ere oso rezeptiba naiz, pentsatzen danak bezala gertatzen zaigunari, ez da? Eta gaur hemen lau emakume egoteak, soinua, irudia, galderak prestatzen erredakzioan eta entrevistan, poxa handia ematen dit. Azken finean, Gizaskun eta Biloi elkartzen digun gauzetako bat, da hemen elkarteak, ez da? Emakume, profesioan gauden emakume ikusgarritasuna emateak. Eta hemen gaude oso ikusgarri, eta iruditzen zait hori oso pozgarria dela. Elkarrizketa honen ostean, nola deskribatuko zenuke zure burua? Elkarrizketa aurretik deskribatzen dudan berdintxu, nire burua deskribatuko nuke oso langilea, usten dut, baita sortzailea, beste edozer gauzen gainetik esango nuke, eta pasioz betea. Nik uste pasioa ez balitz, lortu ditudan gauzen laurdena ez nitukela lortuko, eta eromen puntu bate bai, abentura askotan sartu naiz, nahiko aloloko esaten dana, bai.
Nola deskribatuko zenuke parean duzun pertsona? Galera oso zaila iritzen zait, ze gaur jakin berri dut nor den nire pareko pertsona. Orduan lehenengo gauza egin dutena izan da Googleen bilatu. Eta pare bat artikulu aurkitu ditut hor, orduan behintzat nola definitzen zaren edo ikusi dut. Eta, bueno, nik dakidanez, neska gaztea eta langile klasikoa ez da. Galdera itzultzen dizut, nola deskribatuko zenuke parean duzun pertsona? Nik esan behar ez duela egin horrelako aurrelanketa. Dakidana da, militante politikoa zerala, eta horregatik elkartu gerala gaur hemen elkarrizketatzeko. Eta hortaz aparte esan dezaket gutxi, deskribatu zaitzaket fisikoki, baina baita ere deskribatu dezaket ze sentsazio transmititzen didaztun, eta da, gertutasuna eta erraz hitz egiten ari gerala orain, ez? Bale, galdera zaila. Berriro jaioko bazina eta generoren bat aukeratzeko ahalmena izango bazenu, zein aukeratuko zenuken eta zergatik? Jarriko naiz situazioan edo espero dut berriz jaioko banintz edo beste panorama batean jaiotzea eta asko eskertuko nuke genero aukeraketa bat egin behar ez izatea. Orduan nire autua edo izango litzake hori, generorik eduki behar ez izatea eta erabaki hori hartu behar ez izatea. Zure aurrekoa gizona izango balitz, uste duzu desberdin deskribatuko lizukela? Egin dezun deskribapena iruditu zait oso objektiboa eta segurenik hori esango zenuke, baina ziur nago hortaz aparte esan dudana lehen, ez? Deskribapen bat izan daiteke objektiboa, objektibotasunik existitzen bada. Baina baita ere subjektiboa edo sortzen dizun eta eragiten dizun sentsazioaren araberakoa. Eta uste dut hori zoritxarrez edo zorionez, baina desberdin ematen dela gizon edo emakume izendatutako bat baldin badukazu aurrean. Eta horregatik uste dut desberdina izan zitekeela bai. Bale. Ze zailtasun topatu dituzu zure militantzia esparruan gaur zarena izateko? Egin deten aldaketa potoloena edo lanketa potoloena izan dela nire buruarekin, nire alduntzearekin eta hasi nintzen pertsona isil bat bezala, atzean, pila bat kostatzen ziren hitza hartzea, espazio mixtoetan lan egitea askotan izaten da zure espazioagatik borrokatu behar izatea. Eta, pasa dira 3 bat urte militantzian talde batean hasi nintzenetik, eta uste dut aldaketa handiena izan dela nire buruarekin eta nire jarrerarekin espazioiek hartu ahal izateko. Zure militantzia esparruan zein zailtasunekin topatu zara? Topatu bazara nola egin diezu aurre? Nik pixkat konpartitzen dut zuk esan dezuna eta militantzia ulertzen dut prozesu bat bezala eta joan naiz ikasten eta oraindik ari naiz ikasten. Nola parte hartu eta nola portatu taldean, nire buruarekin. Eta zailtasun bat identifikatu beharko banu, izango litzateke parte hartzeko modu bat taldean, ez? Askotan esaten dugu, tonoa edo juak edo... Baina ni uste oinarrikoagoa dela edo parte hartzeko modu desberdina duela eta batzuk balioan jartzen direla. Eta nik esango nuke balioan jartzen dela hitz egitea modu oso ziurtasun ez betetako parte hartzeekin, solemnidade handiarekin. Eta nire kasua ez da hori, nik ditut zalantza pila bat beti, nahi dut jakin ondokoaren iritzia, ze seguruenik nire iritzian eragin bat eukiko dut, eta horrela sortzen den nirea. Eta uste dut parte hartze horiek ez direla berdin baloratzen. Eta zailtasun hori identifikatuko nuke. Baina nola egin diet aurre,
aliatzen beste feminista batzuekin, eta gero baita ere nik eukidete privilegioa edo zorte ona militatzen hasteko orduan sortzen ari zen antolakunde batean, eta sentitzen dut hori horrela bizi izan dugun militanteok, baina bereziki neskok, eukidegula aukera antolakundea gure neurrira pixka bat eraikitzen juteko. Orduan aurre egin diot, aliantza feministeen bidez. Zer aldatuko zenuke zure militantzia eremuan? Militantzia eremuak gizartearen ispilu bat diela. Orduan ustez gizartean aldatuko nuken berdina militantzia esparruan ere aldatu beharko litzakela, ez? Azkenean gure arteko botere harreman pila bat ematen dira, bai generoagatik edo gaitasun ezberdinak dauzkagulako edo dena delakoa. Da uste dut azkenean erreproduzitzen dugula gizartean pasatzen dena, orduan uste dut erroa hor dagoela, ez? Zure ustez zer da militante perfektu edo egoki bat? Bueno, hasteko uste ez dagoela militante perfekturik, deno ditugulako hutsune pila bat eta horrek egiten gaitulako baita ere. Eta zorionez militatzen dugu taldean eta elkar osagarritzen dugu. Baina, bueno, militante perfektua definitzekotan esango nuke dela pertsona bat militantzia ulertzen duna bere bizitzako ardatza bezala, ez bakarrik militantzia politiko bezala kontsideratzen ditugun ordu horietan, baizik egun guztian, 24 orduko militante bat, aukeratzen duen enpleguan, dituen harremanetan, kontsumo ereduetan, eta abar, ez? Baina hori guztia esan da, nik balio handia ematen diot kolektiboan militatzeari, eta uste dut autu individual horiek, ez? Militantzia diren autu individual horiek ez direla nahikoa, ez badira osagarritzen taldean, kolektiboan militatzearekin. Orduan, bi aspektu horiek osagarritzeak dakar niretzat militante perfektu bat. Orain hau dena entzunda eta esanda, nola definituko zenuke zure burua? Bueno, esango nuke saiatzen naizela ahalik eta ondoen gauzak egiten, nire bizitzako ardatz dira politika eta moralaren inguruko kontu eta barne eztabaidak, ez? Orduan, niretzako honor naizen edo izatea izango litzake denbora guztian aldatzen den pertsona bat izatea, autokritikoa izatea eta ingurukotaz ikasten duen pertsona bat. Eta militante bezala ere uste dut aldaketa asko eman diela, eta zuk orentxe zenion bezala hasi nintzala igandeko asanbladaren formatuaren militantearekin, ez? Pentsatuz hori egitearekin nahikoa dela, eta gero nik uste lanean zoazen gainean ikusten dezula gauzak benetan aldatu nahi baditugu beste behar batzuk daudela, eta are gehiago igual nik militatzen duten borrokan, ze ez da nire buruaren askapenerako borroka bat, beste zapaldu batzuengatik egiten dugun lan bat da. Orduan ez zaigu inoiz baztu behar benetan pairatzen duten violentzia espezista eta nola ematen den hau guztia. Orduan niretzako ezinbestekoa da beti konstantzia hortan jarraitza eta aldi berean talde zaintza bat egotea edo elkarri militantzia hau edo aktivismo hau jasangarria eta atsegina egitea posible bada, ez? Orain hau dena entzun da, eta esan da nola definituko zenuken zure burua? Bueno, nik ere ulertzen dut politika eta militantzia espezifikoki nire bizitzako zentralidade gehiena duen kontu bat bezala, eta horrek uste egiten hauela asko, egiten hauela osotasunean. Eta hori esan da, ni naiz militante independentista, sozialista eta feminista bat. Eta zaila da titular horiek gero egunerokotasunean zer izan behar diren ulertzea eta hori egunerokotasunean garatzea, hori ez bakarrik taldean, baizik eta
bakarrik zaudenean, edo erosketak egiten, edo... Eta saiatzen naiz hori ahalik eta ondoen egiten, baina definitu behar banu nire burua, bai esango nuke naizela kontraesankorra, zalantza pila bat ditudala, egunero ari naizela gauza gaizki egiten, saiatzen horiek hobetzen, seguro soluzioarekin ez duela asmatu eta hori aldatzen noala esango nuke. Eta hola definituko nuke nire burua. Nola deskribatuko zenuke parean duzun pertsona? Egia esan oraintxe ezautu dut, baina behai buruz badakit zaharren egoitzetako langilea dela eta gaur egun borroka nahiko latza daramatela bere lan baldintzak hobeagotzeko eta prekarietatea kontra egiteko. Aprobetxatu nahi dut une hau, nire solidaritatea adierazteko eta desiatzen diet borroka horren bitartez bere helburuak lortuko dituztela. Nola deskribatuko zenuke parean daukazun persona? Nik ere oantxe ezautu zaitut, baina nik uste enplegu sisteman eta zaintza sistema hontan historian zehar eman dien emakumeenganako eraso eta zapalkuntza askon biktima, seguro izan zehala, baina aldi beren uste emakume indartsua zehala, saretzeko, beste emakumeekin aliatzeko, badakite biharko greba feminista antolakuntzan zaudela eta emakume indartsua eta hoixe. Zure aurrekoa gizona izango balitz, uste duzu desberdin deskribatuko zenukela, eta zergatik? Ez derrigorrez, gizona izateagatik ez derrigorrez deskripzio ezberdina izango litzake bere subjektibidadearen arabera, baina ez derrigorrez. Orain bai, matxista baldin bada, segurazki fijatuko litzake gehiago fisikoan, polita zaren, eta gizonen arabera, nolakoa diren arabera, baina ez derrigorrez. Berriro jaioko bazina eta generoren bat aukeratzeko ahalmena izango bazenu, zein aukeratuko zenuke eta zergatik? Nei generoa bat edo beste, edo ez batez beste, berdin zaitegi esan. Nahiago, berriz jaioko banintz gustoko zitzaiten jaiotzen naizen genero hortan, zoriontsu izatea, nahi deten genero hortan edo genero ez dan hortan lasai bizitzea, inongo zapalkuntzai jasan gabe, eta gizona izango banintz, inorrez zapaltzea eta gizon matxista bat fijoz nukela nahiko izan. Baina beste guztietan berdin zait, ze jaio. Zure militantzia esparruan, zailtasunekin topatu zara? Topatu bazara nola egin diezu aurre? Gaur egungo zailtasunak aipatuko ditu bati bat. Pentsiodunen plataformetan sartuta, hobeto esan da, herriko pentsiodunen plataforman sartuta nago eta mugimendu zabal bada anitza, orduan asko kostatzen nahi zaigu elkarrekin gauzak aurrera ateratzea, gure desberdintasunak, batez ere ideologikoak, hor daudelako, presente daudelako eta zaila egiten nahi zait hori. Eta gero bestaldetik zaila baita ere jendea erakartzea gure mugimendu eta hau da, mobilizazioetan parte hartzen du jendea, baina gero antolakuntzan, prestakuntzan bakarri sentitzen dira, gutxi batzuk.
daukagu ardura. Orduan, aipatuko nituzke gaur egungo zailtasun horiek. Ze zailtasun topatu dituzu zure lan esparruan gaur zarena izateko? Nire lan esparruan zailtasun asko emakume izateagatik eta zaintzan lan iteagatik dauzkeun prekariedadea dela eta hau ez da kasualidadea, beste sektore segurazki gizon gehiok lan egingo zuten sektoretan ez ezan olako prekaritateik egongo. Jende asko zaintza bertako edo ordaindutako zaintza lanez aparte etxean ere lan egin behar dugu edo etxeko karga ere eraman behar dugu. Eta aparte lan esparruan nik uste ez zaigula gizonei bezala errespetatzen. Nahi adibidez pertsonalki bai pasatu zait, niri zaina naiz eta edo egoiliarrek edo behaien senitartekoek momentu batzutan errespetua faltatzea eta nire lankide mutil edo gizon bati gauza bera edo egoera beren aurren beste modu batean erantzutea, egoiliar edo familia artekoiek. Eta baita pasatu zaitena izan da, ni batzutan igual koordinazio lan batzuk edo antolaketa lan batzuk egite ditut eta baita sentitu etena nik eta nire lankide emakume askok izan da, ordena horiek edo antolamendu lan horiek gizon batek iteitunen, gainontzeko lankidek askoz ere gehiago entzuten diela eta askoz ere errespetu handigoz tratatzen dituztela, hori sentitu dut. Zure ustez, zer da militante perfektu edo egoki bat? Bueno, niretzako perfektua izango litzateke emakume guztia pentsio duin bat edukitzea momentu berehala edo ja. Pentsatzen dut zaintzan lanetan hainbeste urte jardun eta derrigorrez lan prekarioetan parte hartu duten emakume asko eta asko daude oso pentsio bajuekin edo diru laguntza eskasekin. Orduan horrek behar du irtenbidea eta hori eskatu nuke. Hori izango litzake niretzako momentu honetan perfektua. Lortzea helburu hori. Emakume guztiak eta pertsona guztiak pentsio duin bat izatea. Bere zahartaroa duintasunez bizitzeko. Eta bestaldetik baita ere, gerora begira, gustatuko litzaidake gizarte edo jendarte desberdina aldaketa egotea eta emakumearen diskriminazioa behingoz alde batera utzita egongo litzaken jendarte bat. Zer aldatuko zenuke zure lan eremuan? Nire lan eremuan aldatuko nukena da gizarteek aitortzea egiten deun lanak balioa daukala. Eta nik uste hortatik edo zaintza balio, zaintzai behar don edo daukan balioa emanez, uste konflikto asko edo desagertuko ziala. Guez ginak egongo olako prekaridaden lanen, etxetan lan egiteuten emakume ordaindutako ere zien dauden esplotazio egoeran eta etxetan ordaindu gabe lan egiteuten emakumek ere askoz egoera hoen egongo ziren eta gero gurutze bezala pentsionista izatea iristen dienen behintzat bizitza duin bat izatea iristeko, ez? Eta nik hori. Nik azpimarratuko nukena da zaintzai ordaindua izan da edo ordaindu gabe izan da ere bai, balio ematea eta aitortzea egiten deun lanak balioa duela. Orain, hau dena entzunda eta esan da nola definituko zenuke zure burua? Nire burua, bueno, emakume edadetua, aktiboa, naiz eta gaixotasun atxakeak eduki, intuitiboa, empatikoa, umore honekoa eta nahikoa.
Orain hau dena entzun da eta esan da nola definituko zenukeen zure burua. Nire burue, nahiz eta igual oantxe laboralki momentu horretan egon, uste badakitela gauzai alde honateatzen, edo alde honatea gabere bai irrifartxu duten eta gizartei behira aktiboare bai, borrokako presna hola, baita badakit gure artean aliatzez baldin bagea eta emakumeek aliatzez bagea gizarteaz dela aldatuko, eta aldi beren uste emakumeek aliatzen baldin bagea gizarte aldauko deula. Eta hortako gai ikusten ez.